elkarlanen multzoan, banaka, azkenean metatu dira dozenaka. Ekarpena edatuz, goazen txipi-txapa, irabazi dezagun, mendiko etapa, eta sortuz margotu elkartasun mapa. Bildu gara arte erakusketa solidario honi hasiera emateko. Eta lehenik eta behin, eskerrak ematea tokatzen zaigu, eskerrak parte hartu duzuten artista guztiai eta bailerakoari bereziki. Zuen artelanekin aurrean duzuen erakusketa bikaina antolatzea lortu dugu. Bikaina bertan parte hartu duzueten artisten gandik. Eta are eta bikainagoa hauek prestatu dituzten lan kalitatean gatik. Aipamen txiki bat egin nahi dugu zendu berri den Maili lagunari. Une zailetan beti alboan izan dugu. Eta haren oroimenean txoko berezia, txikia baino goxoa eskaini nahi izan diogu erakusketa honetan. Ordo Mailin txoko goxoari.